Kaixo, arratsaldeo mutrikuarrok, hemengoz, konfinamendu egoera uxamurtze aldea, jakingo dezuen bezala mutrikuko udalak ekimen batzuk abiatu ditu datozen egunetako, koronavirusak eragindako, salbuespenezko egoera hau erraztu nahi dugu geuk ere, eta hasteko lehenengo ekimena hauxe izango da, hiru kirolarirekin arituko gea solazian. Eta, aurkezpenakin hasiko naiz eta aurkezpen gitxi bihar deuen, alde batetik eukiko deu Asier Illarramendi, Realeko futbolaixa, beste alde batetik Oiana Kortazar Mendi lasterkaixa, eta hirugarrena izango da Igor Astarloa, txirrindulari oia eta orain bertan RCS enpresako langilea. Hasteko eta buelta askoik eman gabe, egunotan asko goz galdetzen, eta gainean ikuste dut egunotan benetan galdetzen deula, zer moduz ozte, zeuek ere, eta ordenian hasteko, zer moduz oz, Asier, egoera hontan jaila bete da. Atzaldeon, anoi, izan nahiko ondo ez, ja ez dakitxe zenbat egun guazen etxian ere ez da, eta oain goz bintzat nahiko ondo goz eramaten, aldan enien ere aldeuna goz etxen hemen etxian, ariketak eta bestelakoak, oain goz nahiko ondo bintzat. Oian azu, zela zeramaten, Mendi lasterkaixa izan da, oksigeno faltaik igartzen da? Atzaldeon da, noi. Gisa esan, kanpora urten eta kanpoko ekintzak itxeko desiatzen, baina, Asierrek esan daban bezala, osasun aldeti behintzat ondo, hori da garrantzitsuena, eta hortik aurrerakoa etorriko da, laster urtengoa kalera, eta momentuz aldan haitzen etxian, eta guk ere umiak dakauzor, orduan beste handikapa da, baina, ondo. Eta Igor, zure aldetik zela osasuntxu zuere? Bai, arratsaldeen denori, gu hemen gozetxian danok, konfinauta, eta, osasun aldetik ondo gare, eta, egunez egun aldugun bezala eramaten, nahiko ondo goz momentuz, eta, ariketa batzuk egiten bai egunean ziar, eta egunak, aurrera pasatzen. Oso ondo, zuek kirolaixak izan da, bestioi ere Richard normaloi ere doz animatzen kirola etxeko, gorputza mugimenduan eukitzen saiatzeko. Zuek maila fisiko hori mantentzeko eta ze ariketa zozte etxen, ze gomendatzen dizue bakoitzan entrenatzailei o bakoitzan errutina errespetatzeko, ze gomendatzen dizue zer zozte etxen maila hori ez galtzeko? Oian adibidez? Nik etxian dakatenakin moldatzen naiz, eta dakaten horrekin, ezin ezke jau, espineneko bizikletia, eta gero nik montatzen dituten ariketen zirkuituekin ibiltzen naiz, kore eta indar ariketa pilo bat eitzen,
korrikalari izan naizen arren, suposatzen da, korrikatzeko zintza bat eduki beharko nukela, ez da? Baina, bueno, kirol batetik bestera, ezberdintasun handisak egoten dira bestela ere, konfinamentuan ez garenian ere, bakasu hontan ere, kirolari guztion baliabideak eta aukerak ez dira berdinak, orduan, korrikatzeko zintza horrekin ametetan bakarrekin biakot. Eta esan bestela, moldatzen naiz, goizian, estineko bizikletia egiten egunero, arratzaldetan, nik lanean jiteko klasetan sartzen dituten ariketa pilo batez osputako zirkuito bat eitzen dut, terrekiza, bosua, hitbola, goma elastikoak, pixuak, gauza ezberdinak erabilitza, ez ordu bete bat edo eitzen dut. Ondan bitxartean eliptiki erabili dut, baina ja kaputein dau, lehen ere ezegoan zertzeko, eta oin baiaztak eta hori ere. Baina, aukera hon bat zan, bintzat izarditzu izan zentrazio egiteko. Eta hortik aparte, egiz esan, justo momentu honetan ikasten ere banabil gauza bat, orduan horrekin ere denpora desente egoten naiz, umiekin ere mengari orduan euri egiten denpora zuzkini berjako, eurien dako eroso gorra da eta etxean egotia. Orduan, nire kasuan behintzat esan dut zuetena, korriketxeko zintxa baten faltan, forma, maia mantentzia oso zaila da, mendik korrikalari batek korriken bia da, ez de kajon. Baina espada kasu, aldanakin moldatu eta kanpora urtetzen ganean rekuperauko. Rekuperauko, bai. Aipatu zu hainbeste gauza aspertzeko aukeraik ere ez dezu eduki, ez? Egisa esan, ni berez oso etxesalia naiz, baina, egisa da ez dala berdina norberan borondatez etxian egon, edo behartu eta eukitu zaitxuenian etxian egotera, beste modu batera hartzen da ez. Baina beti topatzen dut etxian zereina, eta, esan duten bezala, azteko, ja, bi ume onda etxian, hor ez dago aztertzeik, orduan, bi umeak kontutan hartuta, eta, esan duten bezala, hori momentuan ikasten abiela online bidez ikasi jarreko gauza bat, denpora asko eramaten duzta, eta gero kirola itxiak ingoizta talde, egisa esan, entreteni duta banago, bai, baina egisa esan, egun guztiak ez dira berdinak, bai, motivazio aldetik, gogo aldetik, zelan juten dan eguna bera ere ez, umiek ze gogo dauken zerreitzeko, gainera nagusi zenan eskolako lanak ere etxean inbiar ditugu, horrekin ere ordu desente botatzen ditugu. Aspertzeko astirik ez dago ez, baina, egiz esan ikusitza zemat pertsona gaixotu dian, zemat jende hildan eta, azken finean aportu nahu batzuga. Bai, Igor, zure kasuan, bizikleta estatikoik barakazu, txirrindulari baten kasu izanik? Kuriosua da, ez da, porque estatikoik ez, dakat rodilloa, baina kuriosua da bai, porque azkenian, guk txirrindulariok apurua rodillo hori beti ez gendukan gogoko, ez da, porque azkenian beti gustatzen zaigu kalea urtezia, eta hemen Euskal Herrian bizitzen, azkenian badakigu euriza egun bat eta bestia badagoela, eta beste bat, eta hilabete baten egun askotan egiten duela euria, ez da. Eta orduan ni beti urten izanaz, tranquilamente, euripien bai, eta rodillo horrek daka korrea moduko bat goma bat, eta apuruta nuen, eta, esaten nuen, total nik rodilloik ez egiten, ez da, da, oain momentu honetan, faltan dakat, eta korrea hori lortzeko hemen mutrikuko edo inguruko lagunei deitzu izan diet, bai turbina bai debako denda bati, eta Amazonen bai topatzen egonaz, baina imposible. Da orduan, goizetan hemen etxean gare familiziaz, eta, ezen duguna da, goizean etxe ditzuat nik erosketak, txakurra dakat, bueltatxo baten berakin, atera gero zukaldian egon, eta, alik eta hoberen eraman, gimnasia por bat edo estiramentoak etzen ditugu, eta, dala zai hartu, azkenean nik ez nao orain profesional mailan, baina bai hemen mutriko nagustutik nahi eta oso gustuko dakat hemen, berriro hasen nintzen biziketeakin egunero ez, baina ja maila desente mejoratu naban eta pena batekin ez da, porque orain horbea dakat babesle moduan eta eurekin banakasan froga batzuk parte hartzeko asmuaz. Eta, ikusiko dugu hor zehan di joan hau eta, berri bueltatzeko normalidera desidatzen, Eta, zier, zure kasuan, realeko jokalai izan eran, entrenamendu batzuk markatu dizue, o gaina zu lesionaute gonzea, denbora askuan,
oantxe zozen rekuperatzen hasitza, eta zein da zure egunerokua maila hori mantentzeko? Bueno, gu printzipioz, azkenean ez dakigu, jolastu digun ez, da, bueno, klubak esatezuan, importantiena, maila mantentzia zala, ez, da, eta, bueno, azkenean kluban aldetikan aldeuen da nahin dugu, bueno, karri dute jugadore da noi bizikleta bat etxea, korrikatzeko zintxie bai, eta, bueno, alde hortatik ondo goz, ez, azkenean badakau hemen erramintxak kirol pixkat etxeko, beste gauza asko ere karri dute, ez, gomak eta pesa batzuk, eta, bueno, azkenean markauta da gau, ez, zelan enbieun, egunero behaltzen digute rutina bat, eta, bueno, hori etxeu, eta beste ikerera, azkenean mantenitzen behar da, bueno, sakaune fizikoa, eta hori zen, ni izan azkenengo isa urte betia lesionaute honai, ez, baina, bueno, nik zirkuito horrez gain da, eta ariketa horrez gain ere barakat neure gauzak, ez, neure lesioa atzian lagatzeko, eta ia lazte bueltatzen gan, da danok normaliade hortan sartzen gan, ez. Gaina zure kasuan, kuriosu bada, ja taldiakin oaindalak itxia zizinean, normaltasun puntu hori lortzen, ez, entrenatzen lesio gogor bat pasauta gero, eta justo, bueno, rekuperazio hori ez erabat, baina bai, modu baten moztutzia penia izango da, ez? Bai, bueno, izan ez da, izen bat egon jongo ditzan, ez askoik, irula egon jongo ditzan taldiakin entrenatzen, bueno, azken aldixean baino betu sentitzen ditzan, egizan ez nakan beste horkatila bezala, baina, bueno, bai, taldiakin entrenatzeko bezala, baina, bueno, ikusten bezala dana moztu zen, eta, bueno, azkenean beste lasaitxasun batekin hartu dute, bai, ez, lesioa guen, azkenean jan nahiko denpora guaz bai etxetan sartu da, eta, bueno, alde hortatik nik uste ondo etorri zatela, bai, ez, bizka lasaitxo hartzeko, eta, bueno, nik uste oan ja nahiko ondo nagoela, ikusiko da, ez, bueltatzen ganean zelan nagoan, baina, bueno, ez da dizut, azkenean neuk ere, bueltatzen ganean ondo nahi bueltau, ja berriz ezapaltzeko gimnasioa eskamilak eta izez, eta, bueno, ikusiko da, ez. Bueno, hola igual kopako finalea joko zea. Bueno, ez dakigu ez, jolaztuko da ose pasaukoran, printzipioz situazioa dana, ikusi beharkora, ez, zela evoluzionatzen duan, klarudo, bueno, alde danak nahi duela jolaztu, eta, bueno, hortago entrenatzen ez, lehen bueltatzeko, eta, bueno, gure esku ez du, baina klarudo danok jolaztia nahi duela bintzat. Bai, danon nahi normaltasun puntu horta, normaltasun hau bintzat, normaltasun berri horta, zele irudikatzen dezue? Oain dio ez dugu zela ertengo gehan ere, baina zele irudikatzen dezue bueno, rekuperatuko gehala gizarte bezala, eta kirolari bezala, bai, kirolarlua. Bueno, neu hasiko nahi, neu zue esaten. Hemen 3 kirolari batu baina egizazan nik behintzat neure partetik esan behar dakat lehenengo eta behin, eta nire keskarik haundixena, bueno, osasunaz aparte, modu diferentean igual afekta dozku gu iruroi ere egoera honek, baina ian martxoaren 13-tik guk gure negozioa itxita dakau. Orduan, nola itzuliko joan normalidadera, gure kasuan behintzat, idesiatzen nago berriro ere lasterketak martxan azteko, entrenatzen normal ibiltzeko, nahiz da uste duten hori ere markauko da bela futbolaren hasierak, ez? Futbola martxan azten danean bete dana hasiko da, beti pasatzen da bezala. Baina normalidadera bueltatze hori eta benetan lasaitxasuna nik uste asko hartuko dula, benetan ikusten dugunean ekonomia bera ere estabilizatzen dela, eta normal buelta holik egala lanera, eta hortik aurrerako guztia, poliki-poliki jongo da bere bideatzen. Bai, gero gainea do beste puntu bat, zalegoan, zaldiak ikusi ahal izango dauen kirol ekitaldi horiek, zegama izkorri behar ere ja ez atzea urrengo urtea atzeatu dugu, aurten esto zegama aizkorririk, izkorrik izango da. Uztaia, abuztuaran ere enbiarreko lasterketa asko ere kanzela hauen dira. Bai. Eta txirrindularitzan ere oantxe irakurri dut, hauzuko beto jakin gozu, girua planteatzen dela urrian jokatzia.
Bai, justo lehen Euskal Herriatik eduki dugu Mark Lerizarrekin batera esketaldi bat, eta bai, azkenien ez dakigu zelan joango dan gauzia, ezta ikusi beharko da, hori, normalidade hori zelan joango dan. Egia da, orain arteko lasterketa askok ez da belauren frogak kantzelatu, baizik eta aplazamendu bat eskatu dute, baina egia da, bai, azkenien bai, urtiak dituen egunak, eta ez dira sartuko lasterketa guztiak, eta nik uste dut UCIk, dela Unión Ciclista Internacional, berak hartuko dituela erabakiak, eta segurunik lasterketa garrantzitsuenak, bai Turra, Giro, Vuelta a España, eta gero munduko kopako klasikoak izango dira, segurunik egun horiek lehenengo beteko duten kalendarioak, gero besteenak izango dira. Baina ez dakit, porque azkenian zizindura ditzan futbolen bezala, oso batetik besteari oso hurbil korritzen dugu, eta ez dakit azkenean, hori, normalidade hori noiz topatuko dugun, ezta? Ikusten dugu oraindik Txinan naiz eta berek esan normalidadea dagoela, oraindik ez dakigu normalidade hori zer esain nahi duen, eta ikusi behar, ezta? Egunak aurrera dijoazte, hileak bai aurrera joango dira, eta nik uste dut nire iritzi pertsonala da, segurunik aurten nik zaila ikusten dut lasterketarik egitea, porque azkenean txirrindularitzan mundu guztiko txirrindulariak daude, eta bakoitzak ez dakit nik zaila ikusten dut, porque azkenean Espainia mailan ikusten dugu orain ezaten dutenez kontrolatu egin dela apur bat, baina ikusten dugu Ameriketan orain hasi berri direla, eta azkenean mundu guztiko kirola danien, eta 200 korredorek 100 metrotan denok elkarti joazten nian, bai gero masajistak, mekanikoak, nik zaila ikusten dut aurten karrerek egoterik. Oiana, zuk aipatu dezu gain, enpresi ere itxien bihar dezula, alda esan zure diru iturri bi nagusixak hau da, lasterketak eta enpresia, diru iturri gabe gelditu zehala momentu honetan? Bai, ze gaineran ere diru iturri finko bakarra oreka zentroa da. Lasterketetan ere diru iturri bakarra lasterketetan podiumera igotzen naiz da. Horregatxe dinot aukera eta baliabideak oso ezberdinak diala kirol eta kirolari bakoitzan arabera. Eta danok nahi dugu hau guzti hau bukatzen denean aliketa forma honien egotia, edo aliketa gutxien kostatzia berriz ere normalidadera bueltatzea kirolarloai dagokionez. Baina, nik esan beharra dakat nire partetik, gauzak dian bezala esan behar dialako, saiatu naiz, marka ezberdinei korriketeko zinta bat eskatzen, patrozinio bezala edo, baina, ez da hain erreza, korrikalari bat izan da, lortu leikena, edo beste kirolari mota bat izan da, lortu leike dozuna. Orduan, bai, kasu honetan diru iturri hori, 5 bakar hori dakaguna, bixon partetik, zeion ere, ni bezala bixok autonomoaga, bixok bertan gare lanian. Gainera gure negozio mota, gure ekintza, eta gu altan emandagaren epigrafiaren arabera, ez daukagu aukerarik ez da cese de actividad ere eskatzeko, ez da inungo diru laguntzarik jasotzeko autonomoen dako hainbeste prometitzen da bizen laguntza horiek. Orduan, balitxeke hemendik eta aste batzutara gauzak aldatzen joatea, baina momentuz behintzat gauzak dare olaxe eta ez dugu ezekin kontatzen. Bai, batzuik gogorro jote isue, baina, futbolan kasuan ere aipatu behar da klub asko, benetan pairatzen duzela nik ustet, behintzat, eta zierrek konfirmatuko ekonomikoki etxendan kudeaketa. Azkenian, temporada guztiko aurrekontu hartzen da kontuan, eta futbolian 2 hilabete, kirol futbol partidik ez egotiak nik ustet asko eragiten disuela klubei, eta alde hortatik, reale ekarri ze notizia hau, 120 soldatak 120 jaiztia onartu dezue jokalaixak, eta esaten zen, aste hartian Zubieta entrenatzea jutekuak izango zinatela. Ez dakit honen inguruan ze berri itxasun dozen azken ordu hauetan. Bai, lehenengo komentauzuna, azkenean
gaur egungo futbolian diru iturri nagusia telebista da, ez? Eta bueno, ikusitza azkenengo hilabete hontan ez dela egon futbolik eta ez dela egon gorez, azkenian diru iturri horrek asko mugatzea, ez da, klubai bueno, asko afektatzea izue, eta bueno, horretxekan esate dizut, ez, azkenean alde dana nahi deuela hueltatzia bentsate jolaztea gehatzeian partidu horrek, ze bueno, bestela klub askok diru asko alduko zeuen, eta horretxekan osasun aldetik ametzate mejoratzen bega, nahi dugu badanak buelta jolaztea, ez? Eta, bueno, bestalde, aste hartian entrenatzea bueltatzeko ginean, bueno, ez, entrenatzea normal, ez, bentsate realak aukeri eman zigun nahi baginun, subieta juti entrenatzea, 3 zelaidak hauan, eta bueno, bakoitzak ordutegi bat, inokin koinziditzu gabe, berta jun, bialtze guten lana bertan egin, korrika bakarrik izango zala, eta, bueno, atzo entzeuen ofizial, ematesan, bueno, aukeri ebentzatukiko inula ordu betez, subieta jun eta bertan korrika etxeko, baina azkenean gaurko asunto batek, bueno, ez digutela gata, eta, bueno, etxien segi beharko ere gure ariketak etxen, ez? Bai, zozeko iso komentatzeko, batek? Bai, nik uste dut azkenean, bai Oiana eta Zier, kirolari bezala orain parte hartzen dute, eta nik ez da karrerarik, ez da, nik ez dut profesional mailan hartzen, eta egia da, azkenean kirolariak entrenau beharra dakala, ez da, eta etxian, bueno, etxian gauzak egin daitezke, baina azkenean nik kirolari bezala egon nintzen profesional mailan ikertzen duzu asko, hori, 2, 3, 4, 5 hilabete bat egoten baldin basea biziketan edo zure sufrimentu muga hori hartu badik, fisikoak asko ikertzen da, ezta, formak, ez da, esaten da bezala, ez da, da, bueno, espero dut, da hori, normalidari hartzia eta entrenamentuak ahalik eta normalen eramatia, porque azkenean hori da, nik uste dut basea handi badala, hori, entrenamentu normalak euki, gorputzak be sufrimentu maila hori ez galtzeko, porque etxean azkenean maila hori gorputzak be normaltasunean ondo akostumbratzen da, eta gero sufritzeko momentuan, kosta egiten zaio, bai, ez da, eta, bueno, a ber zelan joaten den asuntua. Gainera be, jakin barik bez, orainik partidodik egongo diran, edo laestreketarik beste aldetikan. Ikusiko dugu, a ber. Bai, aipatu dugu gorputza lantzia, baina uste, bueno, Oianak uste hasieran aipatu duela bai, psikologikoki ere hau nahiko gogorralde izan, behintzat eragin batzuk alditu honedanak, lantzen zoztera batea, ikusi zuen konportamenduan aldaketa txiki batzuk aldeuena erangin gero kirolar luan, o psikologikoki zehose lantzen bazozte? Bueno, ni neu behintzat ez nago ezer espezifiko egitzen psikologisa lantzeko. Umiekin hainbeste ordua etxian pasatzia masterroa da, pazientzia lantzeko, baina hortik aparte ezer konkretik ez nago eitzen, baina, bueno, nik uste dute adibidez, nik esan beharra dakat, nik olan distantzia edo kilometraje pixkate luze hauko lasterketakin izan dutenean eta argi konturatzen za burua dala garrantzitsuena eta gauzak relatibizatzen ikasten dozu, pazientzia eukitzen ikasten dozu batez be zeure buruakin eta nerbixo horrek kontrolatzen ikasten dozu nerbixo edo, bueno, gestionatzen gorputzak mostratzen dutu zen sentimendu ezberdinak ez, eta alden esan duten bezala, bueno, oin hemen danok etxean gare, baina gutako bakoitzan egunak ere ez dira beti berdinak, batzutan igual euforiko egongo ga, supermotibauta, eta, bueno, gure kasuan zentrau behar baldin baga, eta kirolen behar gu, egun batzutan kristongo gaukiko, beste batzutan gutxi hau, bueno, danetariko egunak egongo dira, baina, bueno, esan gabizen bezala, egu eta telebistako toki danetan eta ez, honek indartxo egingo eskula, eta, bueno, baina ikuste dut ala ere, desiatzen garela dano kalera juteko, eta indartxo egingo eskun ala ez ikusiko gero, baina
behintzat, bai ondo etorriko jaku norberak bere familiakin denporia pasatzeko, normaldean egunerokotasunean presak ibiltzen galako alde batera eta bestela ezetarako denpora barik, edo behintzat prioritatea beste gauza batzui emoten, lehentasuna beste gauza batzui emoten, eta hoen, ez dakau benetako presarik orduan beste modu batera plantea ulekega gauzak eta gelditzu eta fija hau eta konturatu, ez? Zer dan eitzen gabizena eta norbaitek bere etorkizunera begira zalantzaren bat baldin basakan, ez dakit, nondik norako behar daben bere bizitzan, aloin da momentua pixkat bideak argisago ikusteko. Talde kirol baten jokalai bezala zelera egiten dio. Isolamendu honek, azkenean bakarrik entrenatziak, nahiz eta suposatzeta azken urte honetan lesio baten kulpaz, nahiko bakarrik entrena uzula, nahiko bakarrik baina zelera egiten dio isolamendu honek taldeko kirol bateko jokalaixe. Bueno, izan dezu ez, azkenen urtean ni bakarrikan nabala entrenatzen, baina azkenean pretemporada ja horretikan ere etxoitxu kariketak, ez, pretemporadan aurketak itxukitzeko, eta kasu hortan bakarrikan etxoitxu bai ariketa horrek, ez, egizan igual batzuk ogu ere ez goze, igual horren beste denporan oitxuta bakarrik entrenatzea, baina hola izetok hauria gauzak, ez? Aldan enian aldan behar da, gauzak aldezun dauetuen egin, eta ikusik, ora, ez? Aiakora momentua berriz da batuko gana, baina, kontatuan segitzeu, etxeitxuko bilera batzuk, oten ganok alda batea, eta, alde horretik amintzak gure klubian ambientia eharra dota, eta, momentu honek ere ez teba apurtuko hori, ez? Eta Igor, zure aldetik, RCS enpresako langilea zea, hau arduratzen da giroko etapaketak kudeatzen, ez? Bai, orain dela 5 urte nire taldekide izan zen Marko Belo, Merkaton Egunon, eta gero bai Emigran taldean, ditu ninduen, esanaz, behar zutela motor gidari bat, eta niri motorak beti birberak asko gustatu izan zaizkit, eta, han hasi ginen dela 5 urte Italiako giroa karreran bera eramaten, justo karrera buruan nijua zaldamenean raiko kamarak, Italiako telebizten jokoak, eta gu aldamene joaten gara, berak regulatzaile moduan egiten da lan lehiaketan, eta ni bere gidari. Eta, Italiako giroaz aparte egiten dugu otsailean Dubai eta Abu Dhabi, Italiako giroen karrerak dira bai, gero martxuan dakez Strade Bianche, Sienan da, Tirreno Adriatico eta Milan San Remo. Gero maiatzean izan beharko zen Italiako giroa, eta gero urrian dira 3 lasterketa, Milan Turin, Giro del Piemonte eta Giro Lombardia. Eurekin nagoan kontaktuan, baina, Italiako lasterketa segurunik, urrirako pasatu dute, baina ikusi beharko, zer gertatzen den, ezta? Esaten dute batzuk 3 asteko lasterketak apur bat moztu egingo dituztela, igual 2 asteko lasterketa egingo dutela, baina esentzia be galduko dute, ezta? Azkenian daude korredare batzuk direla 3 asteko lasterkariak, ezta? Azkenian nik uste dut nik oso ondo moldatzen nintzen klasiketan eta egun bateko lasterketa, baina oso luzeak ziren, ezta? Ziren 6-7 orduko lasterketa, baina egun baten. Nire fisikoak ez zuen oso ondo rekuperatzen, ja aste bete pasata gero, hori erlojupeko luzeak, mendate handi horiek eta ez ditu sekula ere ondo pasatu, ezta? Bai juveniletan, ez da aficionatuetan eta gutxio profesional mailetan, ezta? Da hori, 3 astetik 2 astera pasatzen baldin badute, azkenian bere esentzia galdu egiten dut apur bat, ezta? Baina eurek nahi dute azkenian kanpaina hau, urte hau, salbatu aldan bezala, ezta? Oraindik ez dakite eta ez dakigu beze gertatuko dan, ezta? Baina holakotxe ideak daude airean, eta ikusi behar, bai. Aipatu dezunan arabera, Italiakin harreman estua dakazu, ez dakitxe gertutik jarraituzun, ze azkenian, gurian ere goz bizitzen pixkat Italian
bizitzen dozena astebete atzeuta. Ez dakitxe lankidiekin hizketan indezun bertako egoeriaz. Bai, azkenean nik bertan bizi izan dituen 10 urte profesionalak eta bertan bizi izan ditzan, 10 urte Italian. Eta dakaraz oso lagun minak, eta eurek, grazia, porque hemen konfinamentua dekretatu baino lehen, dakat oso lagun min bat, da nera anaia modukoa izango bali bezala, eta esaten zidan beti barrezka biltzen da, katzion duguan ez da, eta baina oraingoan esaten zidan, Igor, ez da broma bat, egia da, gainera bizi da Lombardian, fokua bertan dagoan, ez da, eta esaten zidaten, kontuz, ez dela broma bat, baina azkenian egia da, ez ginela, ni bentsat, ez nintzara bez horren konstiente, ez da, esaten genduen, gripe bat, Espainia mailan bai, gripearekin urtian 4.000 bat pertsona heltzen dira, eta, azkenian eskusa modua topatzen, ez da, baina egia da horren besteko handitasuna ez nuela espero, ez da, eta gauza oso serioa da, eta han arduratu dare, porque oraindik egunero hildako asko daude, eta da gauza bat inkontrolabila, ez da, oraindik ez dakite, oberuz doiaz zifrak, zenbakiak oberuz dijuazte, baina alata guztiz ere hildako asko dira egunero, eta beti hitz egiten da piko horretaz, ez da, baina hori zeinek jakin zelan eta noiz, ez da, eta aurru bat, keskatuta denak bai, apur bat, bai. Oian, zure kasuan, lehen gainetik aipatu duzu, udaberri hontan eta beste hainbat lasterketa sakazula pendiente, zeintzuk zian, zela sakazun antolatuta urte hau, gaina azken egurtie lesio bat eukidezu, ez dakit pixkat hori kontatzeko. Bai, Segamakin Golden Trail Series ditzen hasiko nuke, eta hortik aurrera, Italia, Suiza eta Estatu Batuetan karrera batzuk neuzkan, printzipioz urrian amaitzuko zen denboraldia. Apirila eta maiatza bitxartean egin beharko nituen lasterketa batzuk momentuz irailera atzeratuta dare, baina eurak ere badakixe pasauleikela kanselatzea. Batez be, kontutan hartuta dira lasterketak, ospatuko diala munduko toki ezberdinetatik etorritxako jendiakin, pertsona horiek hegazkinak hartu behar ditue, pertsona horien jatorrizko errixetan ze egoera egongo dan momentu hortan ez dakigu ondiokan, ze, igual momentu hontan hobeto txaudaren tokixetan, ez da ikusten txarrera jun lehiken di, baina igual hemendik hilabete batzutara gu oingaren egoeran egon leike dia. Orduan, hainbat lasterketan euskan hor goguakin, eta zuk esan duzun bezala, kontutan hartuta azkenengo 2-3 denboraldizak izan dela pixka transizio bezala aurretik eukine ban lezinoaren ondoren, eta naiztea oin ere belauneko lezino bat eukidoten, gogotxun eguan denboraldi berri honi aurre itxeko, Espainiako txapelketa ezberdinetan ere parte hartzeko asmoan eukan horrekin mundialetara sailkatu alizateko, eta, baina, nik ulertzen dut eta onartzen dut, eta hori ondo asumidu dut, probablemente ez dugula lasterketarik egingo denboraldi hontan, eta itxekotan ere, izango dela urria, azaroa, abendua hor bueltan. Normalian euren data, lasterketen data urria eta iraia inguruan eukitzen deben lasterketak, momentuz mantentzen dabe euren data, eta beste lasterketak, momentuz edo batzuk atzeratu dira, eta beste batzuk direktamente suspenditu ben dira. Futbolan, esan Igor, bai. Gauza bat esan, oian nahi. Baina gero be, adibidez, iraian be, egungo balitzatzeke, olako txelezketak, karo, gero zure kasuan, forma puntua be, ez da, erraza eukitzea, porque azkenian, normalian kirolariok beti, bentsat bizikletan eta zure lezaketan, futbolian ez dakit, baina normalian, hartzen dugu kalendarizua, eta probat objektiboak ikusten ditugu, zure momentu forma honenetarikoak, zure lasteketa egokinetan edo topera llegatzeko, ez da? Eta zaila izango litzateke bai, etxian egonda, gauden bezala, ez dakit zenbat kilometro egiten dituzuen, 50, 60,
fondo askoko lasterketa dira, ezta? Azkenean, ez da... Desde luego ezinezkoa izango da forma on baten iristia, eta horrek bebai egingo dau, lasterketa horien maila askoz ere bakoa izatia, gudariko bakoitzak ere motivazio askoz ere gutxiago ekitea, ez badakizu esarela zure momenturik onenean, lasterketa horietara jun alizateko bai ekipoaren aldetik eta zure aldetik ere esfortzu ekonomiko baten behar da, orduan balora guio saber merezi dutzen ala eskuntia egoera hortan, gauzak asko aldatuko dira. Lasterketa batzuk gainera, esan duten bezala, jende asko batzen da, mendiko lasterketak ere, ez bakarrik korrikalariak, baita ere ikustera guten den jendia, eta arrisku puntu bat izan lehike, orduan, esaten da bezala, tiempo al tiempo ikusiko da, baina, desde luego, forman ez naizela helduko, hori klaru daukat, ez da, azteko behau, ez dut korrikarikein, azte guzti hauetan, eta azkenean terrenuan bertan entrenau behar da ondo ibilar izateko lasterketetan, mendiko lasterketetan kasu honetan. Igorek aipatu da narira, azkenean joko olimpikoak ere arrazoi horretxio suspenditzu diak eixen batez. Kirolaixak joko olimpikotako itzordura forman aiatzeko zailtasunengatik azkenean erabaki izan, Kirolaixan protesta batzuk eta gero, azkenean, ezin zala bermatu 2020an Kirolaidanak forma honian aiatzia itzordu hain garrantzitsu horta, eta nik uste dut alde hortatik behintzat Kirolaixan osasunian bai pentsatu dela, sekotutan hartu behar da, bilabete luzatzen danean, gero Kirolaixak aurre denboraldi txiki biharko dugu behintzat ez, eta nik uste futbolan kasu ere hori dela. Futbolian datakin doz jolasten ebai, data batzuk zehazten juteiak, nahiz eta gero atzeatu, baina nik uste jokalaixak zuek ere nahi dezuela, 15 egun, ez dakizen bat eguneko aurre denboralditxo bat bermatzia, lehenengo partidua jokau baino lehenua. Bai, azken aldi honetan ere eukireu, boen dela azte bete bi azte, bilera asko, azkenian, bai klub diferentetako, kapitain danak, afekuak, azkenean basela buelta hau kompetizioa danak ondo evoluzionauko basoan, eta azkenean protokolo batzuk eruan bihar dia aurrea, danon nahi dugu, lehen buelta hau normalidadea, baina azkenean damadak igoi, arazo handi badala guain dakauna gizartian, eta horren arira, elkarrezketa asko eukireu, eztabaida asko, eta danon nahi duguna hori txenda, bueltatzean. Gure kasuan adibidez, boian komenteoran bezala, behan kasuan karrera askoria, beak, incertidumbre horirak, karrerak ez daki jolastuko janez, nik ustez behintzat gure aldetikan, zela klubak bestela galera askoiko osoan, ligiak ebai nik uste guria jolastuko dana, naizta, beti ere dana ondo jun, ez? Baina azkenian gure kasuan mintzat, esate izut, danak aldozen dana doz eitzen, liga hau bintzat amaitzeko, eta gure kasuan, entrenatzen segi bego, badakigulako, o danon nahi xaralako, bueltatzia, ez? Oia anien adibidez, gaitzora, azkenean ez dakit behak ere, zela jungo dan daudana, karrera asko suspenditzen doze bai, eta beste arazo bat hori. Beste alde guk ere indegu izkitan, desaneten bezala dana nahi reue jolaztu. Danak penditxuko ereu, zela dagoan asuntua ez, baina bestela ere komentau izan da, jende gabe bueltatzea, eta jolaztia, eta ikusikora dana zela di joan. Baina niri barkatu, interrumpitzea, baina esaten desunean hasier klubak eta diru asko galduko lukela, bizkat tristia da, diru asko galdu behar debelako buelta hori arzate kompetiziora. Bai, hola funtzionatzeu, honek, azkenian guk ikusireu, jua hori hauke balixo askoik ere ez da gaula, hain dugu ere, azkenean guk ere ez deu nahi gure osasuna ere ez lehenengo hori xena ere, gure osasuna bermatzia, da ez guria bakarrik, guria eta gure familixen azkenean guk ere jolastu nahi dugu, baina pixkat aseguratzi guten nian osasuneko alderdi hori.
bueno, klarudo, bueno, bueltatzen bagea, jokatzen nian, eguneko egunean ez digutela bermauko hori, baina zoritxarrez, azkenean diru askoro jokuan, eta bueno, gaur egun, horrek asko, zerikusi asko daka, eta indar asko gure kasuan adibidez. Eta horren arira, diru kontuakin horren arira lehenera aipatu duzu telebistatik jasotzen duela klubek euren aurrekontuan zatirik haundixena, eta horrekin gestionatzen dugu denboraldiko aurrekontua eta dana. Beste eztabaida puntu bat sortu da partidua jokatu zaleekin edo zale gabe. Zure iritzi pertsonalian ze izango zen egokixena? Bueno, ikusi berko da zela evoluzionatzen duan danak, ez? Baina ikusitza zela dozen gauzak eta logikuen da izango zen jende gabe jolaztia. Azkenean futbolak jende asko moitzeu, masa asko, eta bueno, nik uste jokalarixon artean ezingo zala bermau osasuna eguneko unian, saletuen artean gitxio, indikan. Beti ere ikusi beharko da, zela dijoazen gauzak, baina, bueno, klaru dodanok ere, normalidadea lehen nahi duela vuelta, baina, bueno, osasuna besten, ez, bintzat. Lehen aipatu dugu bai, hilabetego egoera hontan, seguru gauza asko botatzen dezuela faltan, baina zein da gehien faltan botatzen dezuen gauzia o egoeria. Oian adibidez? Ostras, gauza bakar batekin gelitzea zaila da egitza esan, baina nik uste dut pertsona guztiok gure egunerokotasunean gure rutinan garela hobetuen, orduan nik botatzen dutena da lanera junalizatia, hori lehenengo da behin, lanera junalizatia, umeak ez dut esaten ja eskolara, baina behintzat eurak ere pasatzen da bizen egoera honen aurrian, sentitzea arazo gabe irten likedia da kalera, parkera jun, lagunekin gelitu jolastera juteko, eta zelan ez, azkenian askatasun hori ez, mendira jun entrenatera. Igor, zure aldetik? Hori, ez da probe bai, normaltasuna, ez da? Azkenian, orain dela hilabete bat, bakoitzak bere bizitza normala zuen, bere ritmoekin, eta nik uste dut, gehien hori, ez da, nik ermuan beha dakate okindegi bat, ogi berriko negozio bat, eta gaur bertan egonaz, eta justo bateko hori esaten ziren, ez da, kriston goguak zakazela, hori, lanera joateko, ez da. Azkenian normaldade bat eta rutina batzuk, lan egin, kirola egin, lagunekin egon, barre batzuk egin, eta horrela, ez da. Otxuta gare horretara eta ez gaude otxuta horren beste denbora egon libertade hori barik, ez da. Eta azkenean apur bat hori, normaltasuna. Asier, zure kasuan? Bai, ados, eurakin, ez? Azkenean egunerokotasun otxutagoz, bueno, gauza batek eta bestiak alderatik beste eramatia, eta bueno, guain hemengo zela etxian sartuta, konturatzen ga, ez? Zego zen galtzen, eta bueno, nik nire kasuan izan hau pasau zanean, bueno, Donostin gaunitzen neskiakin, eta bueno, izan igual gaixen botatzen da faltan, amona eta atxonaria, ez? Pentsatzet, bueno, eurak ere etxian sartuta sufritzen den goialat, baina, bueno, gaina jakinda kontratu askorako leurakin ere, bizitza hori, ez? Faltan geixen. Hilabete honetan, suposatzen danok ere, ixe espezialistak engeala bideoiamada eta hobentzat dei geixo indeula, ez? Zuen kasuan ere hola izan da? Bueno, a ber, nik oingo pasadan astean, lehenengo aldiz bideoiamada bat olan direkto bat, Orbeakoek proposautea Oskar Freidekin, eta hori, oingo astean izan beharko zen Euskal Herriko itxulia, eta apur bat horregaz egon ginen izketan, Euskal Herriko itxuliaz, gero bai mundialetaz, eta bai olimpiadetan, ez da, parte hartuko duan elkarrekin Atena zen, eta apur bat horrekin izketan, bi ordu egon ginen.
eta gustora goian, ezta? Baina, bai, egia da, orain azkenean etxean egotean be, bueno, jendea egoten da asko mobilakin eskuan kontinuamente, eta egia da, azkenean bakoitzak bere gustuak ditu, eta bere jarraitzaile asko ditu edozein kiroletan, edo edozein arlotan, eta, bueno, apur bat, nik eta Oskarrek bizizunako esperientziak izketan egoien gustora, eta, bueno, azkenean espero, jente hor, ikusten egon zan jente horrek, ondo pasa izan azta, eta, bueno, esperientzia moduan, politxe zazan, bai. Oian, zure kasuan ere, datorren asteako badakazu, ez, beste bi ekintza, udalak antolatutako ekitaldi honen barnean, aurreapen bezala, zelako izango da, ze asmokin sortu da ekimen hori? Ez banago konfundituta, ian 15 eta 18 izango dira, goizeko 10:00 eta asmoa izango da nik nire ohiko jideko klasetan eitzen duten bezala, zirkuito bat, preparauta dakat, eta jiteko klase bat saiatuko naiz ez izaten oso zaila ere, batez kontutan hartuta hori egon behar dela irekitza, momentu hortan kirola itxeko gogoa daukan edon hori, materialik ez dugu erabiliko material espezifikorik, danok ez dakauz etxian gauzak, pesak eta olako gauzak, orduan erabiliko ditugun gauzak izango dira benetan danok etxian dakaun zehose ikusiko zuen. Ordu bete inguru iraungo dau, eta nerasmo izango da, entreteniduta mantentzia ordu bete hori, eta maitzen dugunean, posik eta gustora sentitzea geure gorputzakin. Bidoiamadei buruz nik esan biharra dakat, guk lehen ere egin itxen ginu zen bidoiamada familixakoekin eta oinak aso gehitxo gare itxen, baina nobedade bezala nera mama, Aretxabaletako residentzian dago, eta ezin garen eskoan bera ikustera, handik deitzen dozkue bidoiamada bidez, beti normalian eramai deiten dutze, ez neri, baina, behintzat behin deitzu dozku guri ere, umiak berbainan izateko berakin eta guk ere berbaitzeko berakin, eta, zentu hortan, bai, nobedadetxo bat sartu dula hor. Asier, zure kasuan, ez da, kuadriakoak asko ikusi pintxopote virtual horrek, ematen da modan ere jarririalak geu ere ikuste konsolatze aldea eta normaltasuna ipini naixan, zure kasuan egon dira olakoik? Bai, egon gara geu ere, ez, azkenean, baina gaur egon WhatsAppan bitxartez beti zoz kontaktuan, ez, baina, azkenean egoera honek ere eraman digu, bideoiamadak etxea, eta, gitxinez, bagoitzan arpeixe ikustea, ez da, eta, bai lagunakin, bai familixeakin, azkenean ez do besteik ez alkarri ikusteko. Eta, ja bukatzen aldea, eta 20 diaz, zazpirak eta 20, hola, ez da, gomendio bezala, baina, hainbeste ordu daka egunak, serie eta pelikulak ere gero eta geixo ikusten dira, bintzak kasu batzutan bai, zuek saliak zeate, serie eta pelikula saliak? Ni neu ez nago ez serie ez pelikulaik ikusten. Hau 5. astia baldin bada etxian garena, ia 7 liburu irakurri ditut, eta nik itzen dutena da irakurri. Adibidez, eliptikia bizirik ondan bitxartian, eta eskineko bizikletan batzutan bebai, antxe aurrian liburua epin, eta naizta ganoraz kirola, kapaz naiz irakurtzeko ere orduan golan bizkorra upasatzen batzen zinua, eta gero egunean ziar ere, badale tarte batzuk hor, igual ez asko egizazan zezen dut duten bezala okupauta mantentzen ez, baina momentu batzutan bai topatzen dut hor wikiton bat irakurtzeko, eta hortarako asko nabila aprobetxatzen. Eta ze gomendatuko zinun? Aprobetxauta liburuak aipatu dezula? Oso tematika ezberdineko liburuak irakurritzu batetik bestera oso ezberdinak dira, baina, izan oin zazpirak amen esplikatzen az dira, baina, aspalditxik erositzen euskal liburuak dira, eta behin, ni normalean liburuak erosten ditzutenean, badia liburuak euren portada edo izenburua gaitxo oso transmititzen duztelako, eta gero normalian denporaik ez dut eukitzen irakurtzeko eta hortxe hoten dira apalean, eta oinguan behitu, zelandian gauzak denpori eukidot eta irakurri ditut. Igor da zer, liburuik, serie, pelikulaik? Ni ez naz oso liburu zalea, batez, eta gehiago egonaz egitzen rikomani asuntuekin, eta zukaldien, bastante, baina
liburuekin harreman oso teknologiekin bezala, oso gutxi. Baina, bueno, bakoitzak bere guztuak ditu, eta bueno, nik gogoko ditut, hori, birkomaniako asuntuak, eta zukaldean asko, gero musikia nahiko entzuten egon gara. Telebizioa izaten da, gutxiko ikusten, igual afalduta gero pelikularen bat, baina egunero bez, eta bueno, egiza da, sartzen zara dinamika baten apur bat, eta egunari joaz egaran, ez da, hilabete bat, esaten dizute etxean sartuta zaudela, eta ez dago ematen, ez da, egunak ondo gozera ematen, eta bueno, espero baina normaltasun hori laster topatzea, bai. Asier, zure kasuan, pelikulaiko, serieiko liburuik gomendatzeko? Bueno, gomendatzeko ez, nik irakurtze, baina liburuak ez egizan, mobileko gauzak, neure interesatzen gauzak, eta serixioak, bueno, gaba sola ikusteu, pare bat kapitulo, bueno, baina elite goz ikusten, azkenean beste pare bat seriere amaitxureu, baina, bueno, azkenean kontinuan nahi ere zukaldia eskurtzatela, eta, bueno, hor nahi bai, bueno, asmatzen ez platera, gaber gauzatzuko beti bertetzea, beste batzuk gaizkixo, baina, bueno, azkenean gustore biltzen nahi saltzan, da denpora bastante jute esatorre bai. Osa, eskutuan zozen zaitasunak ere agertu dira, ez? Baten kasuan brikomania, bestean kasuan zukaldaritza. Bai, gu guzto azkenean entrenatzea juten gara, eta bertan daka baskaltzeko aukeria, zukaldaixa bertan daka, bueno, aukeria, bertan obligatzi gute baskaltzea, azkenean likaduri importanti ere bai, eta bueno, etxien bakargan afaldu, etxe bez, da afaltzeko azkenean, bueno, nahiko gauza simpliak ibintzezu, baina, bueno, jake denpora askorak hau, bueno, neu ere hasi nahi batiezka horrezetat bestia, eta, bueno, gustora ibiltzen nahi izan. Bueno, bukatzen juteko, bueno, ez da itxigorrek nahi duan esplikau brikomania ze indoan, o ze montan duzu? Bueno, ez, justo, moiaran etxean horretan gare, eta, bueno, beste uniame, maiderri dakagun bai bat, ez egitzaien gustatzen bere koloria, lijadoriakin, jota lija gutxi bera, eta urtenoan, gutxikan beraino, hau txez, topera, kopito de nieve moten noan. Eta gero, bueno, azkenean beti guztatzen jataz motorrak bai, eta garajian saltzeatzen motorekin, biziketekin, azkenean, bueno, beti ekibitut guztoko erramintxak, eta bueno, eurekin, bai. Ostondo, bukatzen juteko nahiko nizuen eskatu mutrikoa dakazuen hola mesuren bat, o zehoz esateko, bueno, egoera hontan o animoak altzatzeko, behintzat, gomendioak gorputza aktibauta mantentzeko, hori esaten dugu dala garrantzitsua azkenean, gero horrek ere markatzeu bakoitzan humoria, ez? Askotan esaten dugu kirola osasuntxua dela batez ere buruantzako, eta bukatzeko nahiko nizuen eska, zuei mutriko arroi ikusten dozen mutriko arroi, animo mesuak, gomendio mesuak, zuek zel ikusten duzuen pasatzen dagoen hau dana. Igor adibidez? Bueno, esango nizioke, konturatzeko azkenean jentiak, orain hilabete bat egin dugula etxean, eta hori, libertade hori dakagunean, ondo aprobetxatzeko ez da. Azkenean dakagun denbora hori kirola oso osasuntxua dela, eta animatzen duen jende guzti hori, azkenean objektibo moduan, planteatzea etxetikan libre gerandean, motivazio horrekin, bueno, erronkaren bat topatzea, ez da, bai korrikan, edo bai bizikletan, edo bai mendiren bat igoltzia, edo, azkenian asko motibatzen dizue bai, erronka bat ukitzea buruan, ez da? Urtean, ez dakit, Mont Blanc igo, edo maratoi bat korritxu, edo bizikletako klasika bat egin, ez dakit, motivazio hori topau, eta orain etxean gozela danok hori, alimenta hori eta urtetxerakuan iskribitzu eta venga, topera. Nik esango notzen, bueno,
kontutan hartzeko honen ondoren ere bizitzak jarraitzu ingo da bela. Ez etortzeko bera momentu hauetan, saiatzeko, gu bezala kirol pixkat eitzen etxian, elikadura zaintzen, bajoi momentu asko egoten dira etxian garenean, eta harrapatzen duen dana jateko kapaz izan likega, eta gero damutu behingo ga, eta esan duten bezala gero bizitzak aurrera jarraitzen da benez, eliketa gutxien damutu alizateko gauzena, konstiente izan, Igorrek esan daben bezala, zer gauza indik edo usen etxetik urtertzen gan egunian, eta horrei fuerte eutxi, eta motivazio hori euki ez. Baina batez bebe bai, azira esan duten bezala, ondo baldin bagare, osasontxu baldin bagare etxean, inorrez baldin bagare virus ziztrin honekin, hoxe balorau eta beretan afortunau batzu gala konturatu. Asier, zure mezu bat herritxarantzat animo horre mantetzeko? Bueno, gainikan beste egun batzuk egon beharko dela etxean, eta gustoko gauza bilatzeko denporia askarro pasatzeko, eta nik uste azkenan momentu hone balixoko igula benetan konturatzeko zer dakaun egunerokotasunean da oain konturoko gala botatzen faltan ez da. Eta azkenan bueltatzen ganean normalidadea benetan konturokoa zer dakaun da. Eta hori zen, bitxartian aldan askarren pasatzea gana eta hori zen, bagoitza bilatzia gustoko dakan gauza bat ez, ni bilaretan bezala bantxe. Eta bantxe dituzat, Oiana, adibidez, estatu frantzesian bai doz utitzen, banaka bara ere kalian korrika etxen. Estatu espainolian ez teue baimendu, neurri hori, zuze iritziko bazea? Bueno, egiz esatean ere gozu nik ere ikusi dut hori notizietan, baina bai ikusi dut, normalian korrika etxen ez da behin jentik ere, derrepente korrika etxen azitara, kalea bezala erabiliz. Eta benetan eskatzen duten ez dakit 2 metroko distantzia hori edo ez da bizela beteten, orduan ez dakit zenbat egun iraun gotzen baimen horrek. Baina egisa esan, etxean gelditzi beharra baldin badago, guztionekin amaitzeko neixo danok etxean gelditzia. Ze oso zaila izango da, korrika etxera urten kalera eta bihar damako distantzia mantetia denpora konkretu bat egotia etxetik, kanpo horitan betetzea oso zaila izango zen. Eta hori momentuan, gure osasunagatik burukan dabizen polizia udaltzaingo, mediku eta hone guztitanen lana, pikutara joango litzake eta euren lana ondikoan gehiago goztupatuko ginen hemen ere korrikasiko baginen. Gelditzu behar baldin bagat, hori baldin bagat dian nire izo gelditzea. Oso ondo etxian zeitzuk egun hauetan ere, eta nik uste solasaldi entretenik garrixi izan dela, iruron aldetik nik uste dut balioa handiko kontuak kontatu dezuela, hasi nire aldetik eskerrik asko iruroi, zaindu, hori ere hitz hori ere askogoz erabiltzen eta benetan gainea. Eta hemendik ikusten dozenai, baina aipatu Mutrikuko gaztetxian kontuan ere, kontzertu txiki batzu dozela igande hau xamurtzeko eta astelenetik larun batea, udalan aldetik ere ekimen asko dozela sarian, danon egunerokua entretenitzu izateko, eta nik uste hori ere balora ubieula, eta benetan eskerrik asko parte hartziaren, eta nik uste gaurko nahiko izketan egin deula, eta hori zaindu irurok eta ondo segi eta animo. Berdin, zaindu eta animo. Eskerrik asko. Bai, berdin. Agur. Agur.